Bueno, gure laborategi denda, guk argi gaukan gura gebela zonalde baten industrialdia ez izatea, eta ahalik eta gure etxetik eta gure sustatzeko gure ekonomia, gure ingurua, orduan Barajau geben ubide gu bizi gaien tokisa, ezin izan zen posible izan, Otxandixo oso gertu dau, politia da, aukeria emunozkun eta Petxauxakun tremendako oportunidadia bertan, herri bertan gainera, industrialdera joan barik, bertan ipintia, eta gau superposik. Bueno, labandulako identitatea gauza asko dira, batez be bi emakumeek burututako proiektu bat, non jartzen dagoen balorian, gure kasuan kosmetika ikia, baina beti be bertako landaretzan ezagutza eukiaz, eta produktu bat naturala, ahalik eta hein haundixenian ekologikoa, eta poltsika geixenetara iau aldan produktu bat, eta gero gure ingurumena zainduta, pikimatetikoa, kosmetika d'autor, gauza gutxi, produzio txikitsua, baina ondo zaindutakoa. Gu posi gauz, 3 salmenta puntu dakuz, bat hemen fizikoki, bestia online edo web horritik eta 3. Beste denda batzutara, eta nik esango neke erdikua dela. Gero eta geixau, zati gero eta jende geixau iken dauz hortik eskaerak ordan importantia da. Hasiera baten kosta iken da, baina importantzia bastante handixan mungo notzake. Holako ekimenak beti dira positiboek. Azkenean komerzio txikinari laguntza bultzapen hori emutea oso importantia da. Bertan dirua itxi, bertakoa sustatu, nik uste dut hobeto esilikela izan. Uste dut 2. hilia dela, eta guri txaku tokau, baina tokauxakona etorri da, eta espero dut gure produktuak bezain beste dana goxatzea. Beti ekimen horrek positiboa dira.